Zenbat urte eukizu zen gerri zen zanien? Nik lagun bat edukiko nudu zen. Karra zelan iten duen errefugioera, errefugio etzondoko errefugio batera karra barrantean duenean zeu-zer. Antxoten gitzezan, amak ekartezkune esnia kantinia sopak inte, hasia, eta antxe. Antxe itxaron paseo arte, ez da? Txarrena paseo arte. Aite joan tozan hortik gana dukaz, eta bombardioak guretzeari holango metroko zulo bai getzon. Aurre horretik, portalean gane. Eta zazpiloak egon ziren soloan, piloak kinte, are bedanak askatu izitu zen. Bombakaz. Nik ezetu doaz muloak asandik goitik. Santa Marinetik merabajetan guretzitik bakata ziren muloatan jentia uru golan dariola hilte, trabezek mulotan iminte, ala mesutute, enduzukiko urte dukiko duzunik, bai hori memorien degote, ara zelan bakata ziren mutilazteak izango zindanak,